Bueno, ba, beste beste honako neurriak aurreikusten ditugu plangintzan. Lurraldeko bi suhiltzaile zerbitzu jarduera bateratzea, Aldundia eta Donostiko udala. Lurraldean bertan ere bi jarduera eremu nagusi sortzea, bakoitzan suhiltzaile etxe zentralarekin. Suhiltzaile parke berriak irikiko ditugu eta oraingo batzuk lekuz aldatzeare proposatzen dugu. Plantilla beare onditu egin nahi dugu. Suhiltzaileak lurraldean ere banatu egin nahi ditugu eta zerbitzu eta pertsonak kudeatzeko eredu edo lan antolaketa berri bat ere finkatzera goaz. Eta hori guztia dator ondo jasota, txosten hortan, memoria horretan, Gipuzkoa 2030 deritzoguna.